etengabeko hitza. Espazioaren antolaketa geometrikoak elkarrizketan ipintzen ditu pentsamendua eta horren izpiritua. Hizkuntzaren frikzio finen sensazioak esploratzeko mugak bailiran. Eta ertz horietan arakatu du Ane Zubeldia Magrina idazleak Kontra izeneko bere lehen poesia liburuan. Ane lehen liburua, eskuartean, aurretik idatzita kontuak itzultzaile bazara, eta norbere liburua, eskuartean izatea, ze sentsazio? Egia esan arraroa, eta aldi berean, ezakit, ondo dago forma ematea zerbaiteri eta ikustea zerbait bukatuta, ez? Hori bai asko gustatu zaidala, eta baita ere behartu nahuela bukatzera, eta hori ondo. Lehenengo poema liburua, Ane Amumen abizenak, zer hori? Bai, azkenean gure familian idazketa heldu da emakumen aldetik, bai aman aldetik eta baita aitan aldetik. Eta berezikin ere Hondarribiko amona, Lourdes Zubeldia, idazle izan zen, nahiz eta berak ez zion bere buruari hori aitortu, inoiz. Berak nire izate ziren, neska nik ez zekinat eskribitzen, ez da. Eta berari esan nion, jakintzazu, hiltzen duela urte batzu, jakintzazu literatur lanak zure abizenakin sinatuko ditu dara eta esan zen. Eta aitak ze esango izutan, esatea nahi duena, ez? Eta pixkat aldarri hori egin nahi nuen, aldi berean, ni berez nahi zane García López, eta ez zitzaidan oso idazle izen egokia iruditzen, eta nire bi amonak nirekin doaz, hemen. Beti zio zer esaten, bestak beste, Ane, Mejillon Tigre, kolektiboan eta portxu bete iderrekin bai, holtza gainen eta bestelako poesiaren bidez bai, baina bestelako panki jarrera batekin. Bai. Zer da, helburua mundua aldatzeko gogoz, jendari pentsarazteko gogoz? Bai, Mejillon Tigreren, ez dakit, helburuak edo asmoak izan direla literatura eta bereziki poesia jendeari gerturatzea, gure buruari autoridadea ematea hori egiteko, eta nahi dugun jarrera batekin agertzea taulara, ez? Eta poesia erabiltzea pixka bat gure alde eta gure lagunen alde eta esan nahi ditugun gauzen alde, bai. Alde hortatik nahiko desberdina da liburua. Idazketan eta sorkuntzan sartuta, orain beka bat irabazi barri bai, eta horrek zer esan nahi du, bestak beste, liburua kaleratuko duzula. Ze beka da? Igartza beka jasonen iaz. Igartza beka iaz jasota? Bai, 2008an hori da. Ipuinak idazten? Bai. Orain 2026ko martxoan aterako da, udaberrian aterako da ziurrenik liburua. Orain txena bilor bukatzen edo forma ematen liburuari eta oso gustora ere bai egia esan. Idazten zaudela, bakarrik egiten den ariketa da, beti lagunek inguruen ala ere, eta beste ahots batzuk eta beste begi batzuk, euretako lagunen bat batuko zaigu elkarrizketara gaur. Bai, gaur etorriko da Maria Oses, hemen Arrasateko laguna eta idazlea. Azkenean niretzako sare literario eta lagun frikiak eukitzea, literatur frikiak esan nahi dut, oso importantea izan da eta baietako bat ekarriko dut gaur bai. Mila aldiz esan dut gauzen kontra nagoela, baina badira sekula ukituko ez ditudan azalerak. Ane eta ze izango litzateke kontra egotea, edo zer da kontra? Bai, kontra egotea ulertzen dugun bezala ez, denok badaukagu imaginario bat hitzorren inguruan dela konfrontazioarena edo talkarena, eta nik ere da nuen buruan ez, eta egia da liburu honetan, hasi nintzenean hitz horri bueltak ematen, aurkitu niola beste aukera bat, eta iruditu zitzaidala poetikoki askoz interesgarriagoa, talka baino, talka dagoeneko landuta dagoelako, eta orduan liburu honetan behintzat kontra egotea da ukitzen egotea, eta hori izan zen pixka bat, liburuaren unibersoa zabaldu zidana, eta pixka bat lotu zuena dena, ez? Kontra egotea bada ukitzea, orduan nola egongo gara gauzen eta pertsonen kontra, ez? Frikzioan balin bagaude, elkarreekin kontaktuan balin bagaude, segurazki
beste leku batetik heldu beharko diegu gauzei. Frikzio hori, lau ataletan banatuta dago liburua, eta euretako bat bada frikzioa. Frikzio horrek, higadura txiki horrek nabaritzen estanak, horrek aldatzen gaitu. Bai, berriro, azkenean uste dut, liburu bakoitzan barruan, liburu bakarra atera dut, ematen du 15 atera ditu dela, baina uste dut badagola zerbait batean pixkat obsesionatzen zaituena, uste dut, seguraski sortzaile askok hori esango dutela, ez? Beraien obra batean, hasi zitzaidan kontzeptu honekin obsesionatu nintzen, eta orduan horrekin, ez? Eta ni pixka bat hasi nintzen fijatzen frikzio horietan, eta nola forma ematen didaten gauza, edo forma eman didaten gauza askok ez duten nire kontra talka egin, baizik eta egunero ukitu nautela, egunero frikzioan egon direla nirekin, ez dakit, biolentziak izan daitezke, baina beste gauza positiboago asko ere. Baina oso interesgarria hori, hane besteak beste liburutik bada, atera dudan eta buruan daukadan, irakurri dudanetik buruan daukadan ideia hori, kontra egotearena, oso geure izan dalako eta euskaldun moduen eta beti kontra egon gara, edo honen kontra edo gauzak aldatzeko gogor horrekin, baina nola aldatu den kontra egotearen esanaia azken urtietan, eta konturatu, eta pertsonala da, kontra egotetik, aldekotasunak edo antzekotasunak bilatzeko lan horretara pasatu garan batzuk, berbek, badute esanai ezberdina gaur egun eta gaur egungo testuinguruan, eta iruditzen zait liburua badala gaur egungo testuinguru horretan kokatzeko moduko, ekarpen hori. Bai, super posten naiz irakurketa hori egin izanaz. Azkenan argi dago liburuak ez direla sortzen testuingurutik kanpo, liburuak ez dira existitzen, testuinguru jakin batean sortzen dira, ez? Eta egia da, nire idazketan hemen egon den ardura nagusietako bat izan dela, azkenean kontra egote zurrun batetik gatoz kulturalki, ni neu ere izan naiz oso dogmatikoa momentu batzuetan ere bizitzan, eta oraindik ere banaiz batzuetan. Zakizerren kontra nago, eta konturatzen nintzen, kontra egoteko modu horrek ere sortzen zuela fosilizazio bat niregan, sortzen zuela dependentzia bat bestearekiko, konfrontazioarekiko dependentzia bat nire burua definitzeko, eta horri beste buelta bat eman nahi niola, bigundu nahi nuela kontra egoteko modu hori, iruditzen zaidalako beste aukera batzuk eskaini aldizkigula, hitz horri beste leku batzutatik begiratzeak, eta gero ere konturatzen nintzelako, nik gizartea behatzen dudanean, min egiten didaten gauza askok ez dutela nirekin talka egiten. Pasatzen direla nire ondotik. Eta ukitzen nautela, baina ez dakite, depende ze realitate sozial... Momentu baten esaten duzulako kontra egon nago, kontra egon gonitzateke kontra nago, baina errealitateko zenbat gauza, ez dudan jakingo inoiz zer diren, baina berez, kontra nago egon naiteke, baina ez dakigu berez zer dan ez da. Hori da, bai. Eta sensazioa gauza asko pasatzen zaizkigula ondotik, ez, azalean Claudia Borras lagunak ateratako argazki zoragarri horretan, badago erdian elementu bat ezakiguna oso ondo zer den, eta ura pasatzen, ez? Eta batzutan hori da sensazioa, bizitzan zehar bagoazela, gutako bakoitza, gure inguruan pasatzen direla pertsonak eta gertakariak ura bezala, eta nahiz dago ez konturatu, hor eragiten digutela, forma ematen digutela, askotan min sakon bat eragiten digutela, edo gure maitatzeko modu aldatzen dutela, bai, eta paisaiari eta munduari hasi nintzenan begi horiekin, edo begirada horrekin begiratzen idazteko, konturatu nintzen, hemen beste aukera bat dago, eta hori interesatzen zitzaidan, hori transmititzea. Urte batzuk da nik kurtasunetik sortzen dien historiak eta eleberriak irakurtzeko apustua egin nauena, eta zentzu horretan, uste dut Euskaratik eta Euskal Herritik sortzen dien eleberriak geroz eta gehiago izan diela, eta horren eredu da gaur ekarri duten gomendioa. Zentzu horretan, Juanjo Lasagarren ezinezko maletak ekarri dut. 2004ko eleberri bat da, baina gaurkotasun asko auki aldauena. Eta, abia puntua, kuadriako baten eriotzan arira sortzen dien, gazte kuadria baten historia kontatzen dau, denbora elipsian, aurrera eta atzera eramaten dozkunak kontakizun
horretan. Uste dut, intersekzionalitateaz asko teorizatzen dugun honetan, Olasagarrek eramaten dauela puntu humano batera eta puntu humano hori Euskal Herritik kontatuta, ez? Tartean sartzen dago, nazio auzia, Euskal Gatazka, gudari eredugarri hori horren inguruan hausnartzea eramaten dozku, eta batez be, gizontasunaren ikuspegi kritiko bat plazaratzen dozku, beti be hori hausnarketa eramaten dozku proposamen batekin. Ura dago, ur asko dago. Likidotasun hori bai, azken aldian danok erabiltzen duguna, egia da, gizartea ez emat aldatu dan, eta likidotasun hori eta ur hori uretan egiten diren gogoetak bai, daude, paisai asko, esan duzu, beste atal bat, paisaia izango dalako, eta mugimendu horretan, mugimendu asko dago poemetan bai, forman bai, jolastu duzu hitzekin eta formekin, mugimendu horretan, dantza. Dantza atal bat izango dana, liburua be, dantzakire izan direnei eskainita, dantzak ere eskaini dizu, dantzaria zara, munduari begiratzeko beste erraminta bat izan. Bai. Dantzaria naizela esatea ausarkeria da. Gu baino gehiago seguru. Dantzan aritua, nire zaletasunik handienetakoa da txikitatik. Eta azken urteetan garaikidean egon naiz, eta hor eduki ditut beste gorputz batzuekin izan ditudan enkontru interesgarrienetako batzuk, ze behartuta zaude elkarren kontra egotera, oreka aurkitzeko batzutan, elkar jasotzera, elkarrekin neurtzera, ez? Eta begirada hori ere oso importantea izan da hemen, liburu honetan, dantzakide izan dituen pertsona guztiei eskaini diet, baita parrandan erekin dantzatu dutenei ere. Eta bai, mugimendu hori, dantzarien begirada edo arreta hori, zer behar duzun ondoko gorputz horrekin dantzatzeko, ondoko gorputz hori zaintzen duzun bitartean. Zaindu, elkar konpondu, batera egiten ez bada, ez talako ondo aterako, dinot, gizartaren metafora hori bai, eta askotan isiltasunean egiten dana, horrela azten dalako liburua bai. Isilik geratuta bez, eta zer galtzen. Bai. Baina, aletxu ekarrita bez. Bai. Horre, lehenengo aipu bat dago, Henri Michorena, artistarena, esaten duena, esan, zuker nahi duzu esan zer, ez pixkat interpelatzen zaituena, eta esaten dizuna, baina, daukazu zer esan? Eta urte luzez eukin nuen aipu hori nire mugikorraren fundan gordeta. Eta garai batean izan zen pixka bat, matxakerako aipu bat, ez? Euro esaten nion, eskenik ez daukat zer esan, edo ez nuen aurkitzen kokagune bat, nondik esan nahi izateko. Eta momentu batean, klak egin zuen zerbait egin ere barruan, esan, abia puntua balin bada isiltasuna, hemendik gertu idatziko dut. Eta hemendik gertu idazten badut, segura aski, saiatuko naiz alik eta gehien mamitzen egin nahi dudana, ez? Uste dut, ardura bat daukagula zerbait argitaratzen dugunean, eta uste dut saiatu behar garela gure buruaz harago pentsatzen. Rosaliak duela gutxi esan du, artista batek jainkoari eskaintzen badu, jainkoarengan pentsatzen badu bere obra sortzen duenean, hobeto egingo duela. Nik ez dut jainkoarengan sinisten, baina, uste dut, pixka bat, norbere asmoak edo norbere egoak nahi lukeen hori alde batera utzita, ni behintzat orduan lortu dut nahi nuen bezala idaztea. Hori oso garrantzitsua da, bestak beste, nahi duguna eta perfektua izango dana idazteko gaitasuna ez daukagulako inok, eta agian horregaitik ez duzu egiten bez. Gauza bata egin, pausu hori emon, ahots hori erakutsi, guztia asmatuta dagoen arren, egunero ezberdina dalako, eta esan duguna, eta testuinguruak aldatzen die, da kontragotari buruz, edo naturari buruz, edo geure harremanei buruz idatzita egongo da noski, momentu honetan, eta segurazki zure begietatik ez. Hori da. Bai, badago Mariano Peiru idazlea, ez dakit orain nongoa den zehazki, ez dutan kasartu nahi, baina, berak badauka liburu bat, poesia idazteari buruzkoa, irakurri eta idazteari buruzkoa ditzen dena tensión y sentido, eta bertan, esaten du azkenean literaturak egin behar duena dela, hizkuntza berritu aldiro. Hau da, ez dakit kasu honetan,
kontrari beste zentzu bat bilatu nahi izan diot, eta adibidez orain, esan nahi hori mainstream bihurtuko balitz, kasualidadez, ba, seguraski agortuko litzateke bide hori, eta beste bat bilatu beharko luke literaturak, ez? Orduan berak esaten zuen, literaturari kalterik handiena egiten diotena direla leku komunak. Azkenean gaur egun poema bat idazteakoan esatea, ilargiraino eta bueltan maite zaitu dela, edo ezer ez esatea gauza bera direla. Bilatu behar duela aldiro belaunaldi bakoitzak bere modu berri bat esateko eta berritzeko begiradak, ez? Eta nik uste dut hori ere ardura bat dela, eta hori ere buruan eduki dudala. Leku komunei ihes egitea ez super originala izan nahi dudalako, baizik eta, bueno, ardura bat daukadalako hizkuntzarekin, ez? Eta testuinguru honekin, eta gure hizkuntzarekin, eta bar. Asko izan dira, baina azkenekoa, uste dut, izan dela Sara Mesaren Cara de Pan. Ez daukat eskuartean, uste dut, liburutegian hartu nuela Cara de Pan, hori Sara Mesaren liburu hori. Liburu oso berezia da, oso inkietantea, ume baten, neskato baten, neskan nerabetxo baten eta gizon zahar baten harremana, harreman sekretu eta inkluso tabu deitu aldioguna daramate aurrera, baina ezer kontatu gabe zehazki, oso modu sotilan idazten du, oso modu inteligentean, eta gero irakurri dizkiot Sara Mesari Un amor, silencio administrativo, eta nire ustez onena den La familia hau. La familia da, bueno, familiaren instituzioaren epai zorrotz eta, bueno, barraustako bat da, familia bat osatzen dugunontzat. Eta batez ere azpimarratuko nuke Sara Mesaren inteligentzia idazterakoan, ze ondo idazten duen, ze ondo prestatzen dituen eszenak, ze ondo deskribatzen dituen personaiak, eta ze sotila den, eta ze inteligentea. Eta nik uste hori apreziatzen dut idazle batengan. Ez dakit itzalean dagoen, baina pentsatzen dut pertsona batzuentzat baietz, eta ekarri dut Pablo de Orsen, Biografia del silencio. Bueno, pixka bat gelditasunari, isiltasunari eta gauzei adi egoteari buruzko liburu bat, gutxienez apur bat abiadura eta bailan bizigaren gizarte baten, bestelako detaile txikiagoetan poza bilatzea eta baita aktibitatea eta hortik eraldatzea ere. Koldo Izagirreren Balizko erroten erresuma poema liburua niretzako ikaragarria da. Garai baten erretrato oso importantea niretzat, eta hor barruan ikusi izan denik nire burua. Atera zenuen florerotik euskal poesia, argia eman zenigun lurrinaren ordez. Baina aia da, luzeegi dirau itzalirik zure kriseiluak, begirik gabe gelditu dira gure harriak. Idazlea laguna, eta gero askotan esaten duguna, ez da? Saretsuek sortzen norberabe askoz lasaiago eta zainduago egoten dela. Maria, ze moduz? Ondo. Hemen zauzuna, laguna artien eta gustoko gaixakin, osake gustora. Ze moduzko irakurketa egiten da, lagun batek liburua ematen diztunean? Ilusioakin, eta bai, akorretan justo ni pixkat frikitxoan hasta beti apuntetan dute liburuan nun erosi duten edo nun jaso duten, eta gaurre ona ekarteko hartu duten ikusi dut. Hanek, gure estudizioan eman da, atara eta gutxira, ilusio horrekin. Eta bai, egisa esangot, hasieran irakurrenaren aguro eta ansia horrekin apurra, guretik, eta aguro egi esango neuke. Eta gero egun baten jarri nintzen balkoian, euskitxuaz, eta hor ja patxariaz, eta uste dut eskatzen dauen pake horrekin irakurri nagoela. Irakurketa asko izan ditzake, ane? Eta geruz asko esaten gabiltzena. Niretzat antza metafora bat badan ez dakizerena, ura bada metafora bat ez dakizerena, agian zuk sorreran ez duz izan ideia edo bai, baina usten du, esango nuke, zirrikituak usten dituela, adin ezberdinak baditugu, segurazki, irakurketa ezberdinak egingo ditugu, genero ezberdinekin segurazki irakurketa ezberdinak egingo dira, usten du tartea zirrikitu egitarako. Azkenean uste dut idazten dugunean asumitu behar dugula, gero idazten dugun hori dela munduarena,
eta ezingo dugula kontrolatu daukan eragina. Arian guk ideia batekin idazten dugula poema bat, eta gero, ezin duzu kontrolatu irakurleak ze bizipen ditun zuk idatzitako horrekin, ez? Eta hori dut zait oso ederra. Nik esan dezaket zein zen erabia puntua, ez? Baina askoz interesgarriago iruditzen zait jakitea jende desberdinarentzat esan nahi desberdinak eduki dituela, edo lagun desberdinen aldetik, neri gehien hau gustatu zait, edo neri hau, eta duzu, igual enun espero, edo niretzako igual letzen poemarik bereziena, baina beste norbaitek bat batean aurkitu dior. Eta hori da, oso polita. Non dago abia puntua? Maria zeukedi idazten duzu, abia puntuan, non dago? Ideia bat, sentsazio bat, noiz hasten da, eta garrantzitsuena ere bai, noiz amaitzen da. Ja, niri amaitzean akostu da jati gehiago. Bai, igual, leheneanek beha aipatzen zauen, ez? Obsesio hortatik edo, zertan fijazioa jartzen dozu nien, eta gero horre hanen idazketa tailer baten egon gitzen indara gutxi, eta zer dan, ez? Lehenengo, zure fijazioa hau da, gero horrek ze uniberso dauko, nora iruten zaitxu, eta horren barruan zer kontauko dozu, ez? Eta apur bat, ni hortik hasten asko gauza baten fijauta, gainera, gero ezin dozu beste zer ikusi. Orduan ja, mundo horretatik, errekatxo horreik hartuta iruten zaitxun lekuak. Eta merezi du izilik ez geratzeak. Claro. Hori asumirutia ben eri ikostean jabatzutan, eta ez aprobaten zuten, esangot nik eta zer, eta zetako bat, ez, edo zeinendako esangot nik hau. Baina bai, zilegitasun hori noizean behin hartzia uste dut, bai arduratik eta zentzu baten barruen, baina bai kostetan da, baina gero merezia. Esan dugu, uraren igadur hori, eta tanta egiten dana ez da igarten, baina orain, zemat, eta neska esangot, eta neska gazte esangot, eta neska gazte argi gehitukot. Eta tanta zemat liburu dauzen, batez de poesia liburu ederrak Euskal Herrian, eskuartean azkenaldi honetan, eta tanta, eta irakurtzen ja ikasi dugu, bestak beste, epika handietan sartu baino nahiago dugula egunerokotasuna, esate baterako. Bai. Epikarinik liburuan ez kontra egin nahi nion. Baita ere egia da, Mariak eta Biok elkar ezagutzen dugu, besteak beste, poesia gintzan gabiltzarako, eta estenatoki gainean ere estenako literatura egiten edo ez. Ni banen torren Mejillon Tigreren lanetik, Mejillon Tigreren zuzenekoak direla epika totala. Eta pixka bat, epika gure alde erabiltzetik nentorren, eta pixka bat horrekin ez nekatuta, baina bai beste gauza batzuei tokia egiteko gogoarekin, eta egunerokotasunari bere tokia aurkitzeko gogo horrekin. Egia da, ez dakit zu nola ikusten duzu, baina garai batean bai goratu dira poema eta literaturgintza mota batzuk, pixka bat hori epikatik asko daten zutenak, gai konkretu batzuei lotuta gogortasun, ahotsaren gogortasun batetik, eta hori adibidez nik laguniazle askorekin askotan konpartitu dugu ze presio izan den, idatzi beharko genuke horrela eta horrela, eta karo, beste... Baina gauzak izendatzeko modua izan delako, nahi dut esan, gerra bada garrantzitsuena, agian egunero egiten den janaria ondokoa zaintzeko edo elikatzeko gauza txikia bada, esaten gabiltza, hori izango balitzan diena eta besti txikia, gauzak aldatuko lirateke. Orduen, esaten dugunean, gauza txikiei buruz hitz egin, apurtxu bat ematen digu, amorru hori, ez diragako txikiak. Eta txiki esan behar dugulako bestiek ulertzeko zeri buruz ari garan, baina segurazki gauzan dienak dira. Bai, eta nik adibidez hori gauza txikinetatik horrei ez dakit paisaje bat edo ura nunbaitzetik pasetan, eta horrek daukonak igual eruten hau askoz gehiago epika oso handi batek baina gisa oso ikasitza gato zela, zer dan literatura maiuskulaz eta zer dan, eta nik uste dute esaten zinuna, ez? Tantakatxo horreik izen diela aprobat hortarako bidia, eta nik adibidez ja Maria moduen ikusi dutela, ez dakit Mejillon Tigre bat ikusi dute, badauze bai holtza gainen, bai argitaratu eta liburu modura, ez? Eta horrek ikusten duzu, poliki-poliki baduela hor sortzen imaginario bat, eta ja badala pixka gehiago imaginario konpartitu bat, eta interesetik bebai jendea gerturatzen dela horra, eta
eta batez be gure arteko elkarrizketa horrek sortzen diela, ez? Eta nik horrei aitortentzat, hori, atzetik etorri dien tantakatxo horrek, harri posko horrein onduen zazen tantakatxo horreik, iruten zaituztela ikustera, badauela hor zeo zer, eta badauela interes bat eta sare bat. Pixka da nahazia, esango nuke, danetarikan aurkitu daiteke bertan. Batik bat esango nuke igual neure intereseko edo gida liburu itxurako liburuak izango liratekela, baratzagintza, permakultura, baratzagintza ekologikoa, sendabelarrak, gauza hauen inguruan. Eta gero pixkat denetik irakurketa nahiko zabala esango nuke. Askotan, herrietan izaten dian kutsatxo, bigarren eskuko liburuen kutsatxo egitatik hartzeitu liburuak, beste batzuk utzi, orduan nahiko junetorriko irakurketa liburuak izaten dira. Aipatuko eskizut bi, niretzako izan dianak igual hasierako liburuak eta oso bide lagun izan ditutenak. Lehenengo hau Urola Bailarako landareena, identifikaziorako oso liburu polita da. Amako paritu zidan da, orduan lehenengotako nire liburu izan da, maitasun askokin jasoet eta egia esan buelta asko eman ditu. Argazki oso onak dauzka eta hori, gehien bat izango litzateke sendabelarrak identifikatu, euren izen zientifikoak eta ikasi, familia botanikoak eta inguruan daukaguna pixkat ikasteko zer dan. Eta bestalde, aipatu nahiko nizueke hau, baitare buelta asko inditun liburu badala, Zilarrezko Aitzurra, eta liburu honetatik asko gustatzen zaitena da, herri jakintza daola oso ondo jasota. Baserrietako emakume eta gizonen aurpegiekin eta behaiek sendabelarrak ezagutzen dituzten izenekin jasota baita ere. Aromatiko soilen liburuak ere baitu, baina hauek iruditzen zaizkit bi hauek baitare informazioa oso ondo jasotzen duten liburuak diala eta referentzi bezala onak izan daitezkela. Orduan, batetikan Gran Enciclopedia de las Plantas Medicinales, dala baitare hasieratan hartutun liburutako bat, eta bertan sendabelar desberdinen informazioa aurkitu dezakegu, eta aromatiko askoena ere bai, esango nuke ezagutzen ditugun gehienena. Gustatzen zaitena da, hori erabilerak eta jartzeaz gain, deskribapena eta aurkitu dezakegun informazio arruntena jartzeaz gain, baita ere kontraindikazioak aipatzen ditula. Eta iruditzen zait oso garrantzitsua dela, sendabelarrak erabili behar ditugun garaian, ez gauza honekin bakarrik gelditzea, eta orduan hau iruditzen zait referentzia bezala liburu polita izan daitekela. Eta bestetik, Garbine Larreak duela urte batzuk intzun ekarpen majua, sendabelarre dakitena liburua, hau ere pixkat denetikan daukala, sendabelarren inguruan, baina iruditzen zait inguruan ditugun eta gehien erabiltzen ditugun aromatiken informazio ere bai oso ondo jasota dagoela, eta aldi berian bestean esan duten bezala kontraindikazioak ere oso argi azaltzen ditula. Aukeratuet, Guía Práctica para una vida autosuficiente, dala proposamen zabala dukan liburu bat, eta hemen hartzen du pixkat mendian edo baserri munduan bizi daiteken pertsonentzat edo etxean jardintxo bat eduki dezaken antzako ere bai, hainbat proposamen desberdin. Izan daitekela hori baratzatikan hasi, kontserbak, fermentuak nola egin, sendabelarren inguruan ere aipatzen dituzte gauzak, orduan, liburu politxa da, eta iruditzen zait interesgarria ikusteko zenbat aukera desberdin izan ditzakegun etxean, ez? Ze gaitasun eduki dezakegun gauza desberdinak egiteko. Ez zaitena gehi gustatzen da, igual egitura liburuan abea, baina ondo da aukera desberdinak ikusi ahal izateko. Eta bestetik aukera udet, nire liburua, geure gorputzean eta etxean buru jabe,
Hau ere etxeko burujabetzan inguruko proposamen desberdinak jasotze dituen liburua da. Kasu honetan hori saiatu naiz pixkat, nei gustatuko zitzaiten liburua egiten, ez? Nei jasotzea gustatuko zitzaiten liburua egiten. Hau da, oso ondo antolatua eta oso sinplea. Ze bestela gertatzeko igual, osagai gehiegi azaltze baldin badia edo oso gauza elaboratuak baldin badia, ez tegula egiten. Orduan, sinpletasun hortatikan egin nun liburu hau, 4 urtarutan dago banatuta. Eta orduan urtaroko lan desberdinak proposatzen ditut, eta urtaro bakoitzean daude baita ere beste 4 atal, adibidez garbiketa, sukaldean, etxea goxatzeko eta geure buruaren zaintza, eta hor ikusiko ditugu nola sailkapen horrekin errezeta desberdinak nola egin ditzakegun etxean. Bada ausarta berez liburu bat kaleratzea esango nuke, eta poesia liburu bat. Biluzten zaralako, eta azkenien, zeure sentimentuak eta zeure pentsakerak jartzen dituzulako, ederra dabe bai, dinot, poesia ze bide dan gauzak esateko. Hori izango litzateke, lehenengo galdera, baina esan nahi nuena da, ze ausartak zareten be bai, zeuen gorputza jartzen holtza baten. Eta aurrez aurre, zeuen poemak errezitatzen, hane zeure gorputzarekin, eta esan duguna, gero noski gorputza leku eduki behar duela. Eta noski gorputza ezberdinak direla. Bai, gorputza jartzearena nik uste dut etorri zela ere, Mejillon Tigreren kasuan behintzat, poesia konpartitzeko gogo batetik ze kriston prejuizioa dago. Ez dakit aurrekoan Durangon nengoen Susaren postuan eta pasa ziren 2 pertsona eta batek hartu zuen poesia liburu bat. Eta, poesia. Eski, ez dut ezer ulertzen. Eta badago prejuizio hori ez, ez dena ulertzen edo elitista dela edo bakarrik jende oso irakurriarentzako dela eta gorputza jartzerakoan geneukan asmoa zen jendeari helaraztea esatea, hau ez da, niretako poesia ez da zaila, baina eskatzen dizu denbora gehiago, eta hori da zaiena. Eta eskatzen dizu irekita egotea, ez ulertzeko gauza oso konkretu batzuk, sensazio batzuk bizitzeko, igual ez dakizkizunak oso ondo kokatzen, eta nik uste ez dugula hezkuntza bat jasotzen horrela irakurtzeko, eta orduan horregatik ez dela ulergarria, baina egia da zuzeneko ekimenetan, jendeak bai jasotzen duela, erresago esango dut, baina, zabaltzen dela, eta hor ere liburuak atra ditugun pertsonak gaude azken urteetan, baina zuzenekoetan ere, batean, esango dut mugimendu bat sortu dela, igual pixkat ambiziosoa da mugimendu ditzea, baina, Mariak eta Iderbeo bidekoa daukate ikuskizun bat, pomada banda, Mejillon Tigre, badagoela jendea, oso gogotsu poesia emateko. Eta hori da kristona. Eta horrek bultzatzen ditu, gero liburu pixkat soiagoak edo beste gai batzutari eskenitakoak. Poesia hori, zerbaitik aukeratu duzu poesia, eta poesia bestelako orain arte daukagun ideia poesiarena. Hau da, hitzak hartu, hitzak batu, zeozer esan, zeozer pentsarazteko, zeozer montatu, jolaserako, eta bar. Poesia ez talako Quevedo. Ze Quevedo. Ez mietako zein. Claro, Quevedo zarra. Bai, ez dakit, dike poesiai ikusten dutzat eta lehen aipatzen zinuten, ez? Dantza hortatik adibidez eta eski, poesian irudikatu zeike dantza, bai formalki, ez dakit, dike jolaserako gaitasun hori aitortzen dutzat, pixkat esperimentatzeko eta poete inork ez duzku kasu egiten orduan ingeike poesia ez dan beste dana, ez? Pixkat, hartu horritxuri bat eta obsesio hortatik edo irudi oso fingo batetik zelan esplora hori eta nik hori poesiak ustot aitzaki hori emoten dagoela eta jolaserako eta esperimentaziorako super txoko politxa dela eta hori hitzak honetan hartu ondo aukeratu, ez? Igual
narrazio luze baten be aukeratu dituz bitzak, claro, baina poesiak eskatzen dutzu beste mimo batekin aukeratzea. Beste buelta bat, danok dakigun berba bat Claro, du, eta beste buelta bat emo, eta beste gogoeta bat. Irakurri egiten dugulako irakurle garenok, bueno, azteko, ez da, eta gauzak ikasteko, eta pentsatzen jarraitzeko, eta bar, idatzi zuen kasuen, idazten hasita zaudete, eta dagoeneko idatzi azteko bai, suposatzen dutane, lehenengo liburu formatua idatzita zauzelako gauza asko, baina orain ipuinak idazten be bai, ze izango da, hau, dinot, gitxi-gitxike topatzen, ez dakit, zeure estiloa, zeure bidea, zeure dutasuna, ahotsa, ez dakit. Bai, ez dakit, ez daukat pentsatuta, hola, baino, bai, liburu hau idazten eta baita ipuin liburua idazten ere ikusten dut bakoitza izan dela kriston ikasketa eta liburu honen aurkezpenan esan nuen. Ez dakit hau zen idatzi nahi nuen liburua, baina bai idatzi nahi nuen modua, asko gozatu nuelako. Eta ipuin bildumarekin ere hori gertatu zait. Ez dakit orain ipuinak bukatuta daude ia azken errepaso eta azken borobiltze baten faltan, eta orain azken txampan bai sartu zaidala pixka bat, hau zer da, nere movida bat edo ulergarria izango da, ez? Baina bitarte horretan deskubritu dut zerbait, seguraski oso evidentea dela literaturaren mekanismoak, direla zoragarriak, ez daukatela mugarik, eta nahi dugun hori esateko formatu, formula eta hitz zehatzak aurkitzea gozamen bat izan daitekela. Eta gero, bueno, bigarren planoan gainera jendeak irakurtzen badu eta gustatzen bazaio, zoragarri ez, baino bilaketa hori niretzako gozagarria izan da, izaten ari da, eta ustut asko kostatuko litzaidakeela bilaketa hori uztea. Azkenean liburu edo proiektu bakoitzak eskatzen du, segurazki bauka bere obsesioa, bere iruditeria eta bar, baina zaila izango zait bilaketa orokor hori uztea. Bai, eta gero, nik lehen galdetu duzula poesiaren gandik zerkerak hartzen gaituen, nik uste dut, ikastaro bat eman nuenean emakume batek, eraman izkin poema batzuk irakurtzeko, zesanien idazteko asko irakurri behar da. Eta emakume batek esan zen, eskenik poesia ez dut irakurtzen, ez dut ulertzen, beldurrak edo. Eta orduan berekin jarri nintzen, eta esan, ze hitzek deitzen dizu arreta. Eskemen ezakit zergatik esan duen, ezakit zer, eta esaten, ez da ulertu behar. Eskemen esan nahi, ez da ulertu behar, eta talako batan behiratu zian hola, eta esan zian. Jo, eta zuek pasatzen duzue bizitza, olako testuak irakurtzen, ze bizitza ederra zuena, eta esan hon. Bai, jazta. Egia da. Uste dut irakurketak edertzen duela gure bizitza ezakit, depende ze bizitza dugu, baina gure begira da aberazten duela seguro, bai. Alaba izeneko espioitza sare zabal bat antolatu zuten intrigazko eleberri honetako protagonista emakumezkoek. Kartzelatik eta kontzentrazio eremuetatik informazioa eskualdatzen zuten bitartean. Aurrekoak bezala, baztanen dago kokatua kontakizuna, eta pertsonaia batzuk ezagunak badira ere, beste bat izango da protagonista. Nash izeneko psikologo forentsea, hilda agertu denaren kausa sailkatzeko erabiltzen den kode beraren izena daramana. Miranderen 3 testu nagusi hartuta egin dute egileek haren literaturaren inguruko hausnarketa. Bakoitzak bere ikuspegi propiotik. Neri poesiak eragin didan, ezakit, sensazio ederrenetako bat izan da, beti pentsatzen dut, poema eder batek zabaltzen digula lore bat begien atzean, ez? Hau da, ematen digula beste ikuspegi bat munduan gainean, eta neri sensazio hori benetan ederra iruditzen zait, eta hori da aldarrikatu nahi nukena, ezakit poesiaren edo literaturaren alde, azkenean beste begira bat ematen digula, ez daukala mugarik irudimenaren bide horrek, eta bixe.